Maite, 1000 hitzekin osatu zatera gaurkoa. Bueno, hori zuek esan beharko duzu, ni hain urduri leo. Ez da. Oso nik entzun dudana edo jendeari asko gustatu zaio. Niri asko gustatu zait izan dalako desberdine bat. Niri asko urtera gustatu zait bereziki. Naiz eta hitzek berez eduki, baliabide murritzak onenak dira hitzikan gabe, utzi gaitzaketen hitzak. Aldieroa, eta Arkaizkano, dena. Eta Imanol oso lanpetuta dutenez, Imanol era ez da etorri, baina Nafarrotikan Zaldieroa bidali digu. Zaldieroa gurekin daukagu. Nafarroan zaldiero asko. Hau eroena. Ez da hitzak behatu. Zerbaitek ez da egin baitu. Egun horretan gure herria. Hiztegia begiratu du, ez bada ere, hitz egokia kuidatu dudan ziurtatzen du. Arruxet hartu dut, lehen adiera, leherketa bereziki bortizki eta hotz handia eginez gertatzen dena. Deitu ziaten seitu, etak egin du oso komunikatu importantea, Patxi prestatu zazu berriako azala. Alkeak estanda egin du, eta deitu ziaten Patxi igual hau. Asko gustatu zait dena. Eta gainera ez dauket hitzaik eskertzeko, ez? Ze jendeak zenbat eman duen, ez? Etorri gonbidatu, prestatu, eta oso ondo prestatu gainera. Ikusi txezue bideoak, bueno... Urtearen 11. hila, 30 egun duena. Ereiteko garaia. Ereitea, ereintza. Asmatu duzu. Iban del Campok aukeratua. Hala, bai. Ondo pasa. Orduan bai, azaro hitza aukeratu dut, baina ez orain bizitzen ari garen azaro hau, baizik eta orain dela 10 urte edo gehiagoko azaro bat. Eta bueno, azaro hitza aukeratu dut, azaro batean, azaro hartan ezagutu nolako zine zuzendari bat, eta berak, nolabait, zinema eta ikusentzunezkotan jardunean edo lanean aritzeko desioa edo piztu zidarako. Datorren urtean 1375 hitz. Bai, bueno, orain ez da 1000 hitza, hemen jarri da 1000 hitz eta bar, baina 1094 bagoaz, orduan hori baino pixka gehiago. Bai, hori da. Bueno, beti da eskertzekoa Maitek bezala hitzetan arreta hartzen duen jendea topatzea, ez? Bazuten hitzak sensazioa dauka batek garbitu egin behar izaten direla, hitzak zikina datoz. Orduan egin behar dira distira atera bertzaile, etxeko jokeiko trofeoi bezala, ezta? Beste azotan berriz, alderantziz, distira eman baino kendu egin behar izaten zaio distira. Hitz batzuk badukatelako balako pedigri bat faltsua dena. Orduan pedigri hori kendu egin behar zaio. Horretako teknika diferenteak daude, desjabetzeko olako solemnidadea hitzei adibidez, ezta? Demagun, Julio Cortazarrek adibidez egiten zuena zen ortografia arauak hautsi. Horrela, H-a jartzen zituen etzegokion lekutan. Adibidez, asesino jartzen zuen H-ez, edo idiota bihurtzen zuen H-ez. Orduan, perbertitutako hitzak bere onera ekarri egiten zituen. Aurtengoa bakizu dokan egin degula, eta kiskurre produktuak banatu ditugula. Eta nik ez dut euki denbora, bai. Publizitatean. Ez dut izan denbora gehiegi probatzeko eta jateko gozak, baina dirudienez oso goxoak zeuden. Hemen teknikoa, Eneko. Kaixo, Eneko. Baina, a ber, gero? Lagundu digu eta... Zuzen benetako esanahia gorde egin dute. Demagun, 3 esaldi oso sasoiko esatearren, gero esango dit zaldieroak nola esaten den benetaz italianos, asko zoretu dakielako. Baina demagun, andiamo verso una nuova crisi economica senza ritorno. Edo demagun,
andiamo verso un'altra grande depressione senza ritorno. Edo demagun, andiamo verso il crash senza ritorno. Senza ritorno solo recurrente a Alegia, euskeraz, esan da, den gureak egin du sobra ere. Sobra ere gureak egin du, nahi dezuen ordenean. Eta mila esker. Mila esker, eta datorren urtera arte. Bueno, orain momentu honetan galdetzean, oraintxe poza izan da gaurkoitza, gustatu zait pila bat, gonbidatu ditugunak, ze gauzak prestatu dituzten gaurkoitzaren urteurrenerako. Eta orain exit. Eta orain poz-pozik nago. Orduan, ezakit horrelako nahi genuen zerbait xumea egin, eta bere xumetasunean izugarria iruditu zainei.